izan gaitezen pirata. Ongi etorriak guztioi Donostiako aste nagusiaren saio berezira. 11 telebistan astelehenetik ostiralera gaueko 9:30 ikusi ahal izango duzue, egunean bertan gertatutako guztia Donostiako aste nagusi pirata honetan. Gaurkoan abordai eguna dugu, baina larun batean gertatutakoaz txupinazua zain zuzen, ere baditu irudi batzuk begira. Eta entzun dezatela, kortxarioen Donostian, pirata asko garela. Aurten matxi Donostiako gaztetxea gara. Egun, Añorago gaztetxea, Intxarrondoko letaban, Antiguako txantxarrega eta partezarreko kijera gara. Kortxarioen Donostian bizi gara. Emakumeon zapalkuntza eta eraso sexistak eguneroko diren hirian. Postal bat bilakatzeko interes pribatuei makurtzen zaien hirian. Eta hiri honetan pirata gara. Kolektiboan gazteak saretzen ditugu Añorgan. Elkartasunez jokatzen dugu Txantxarreka auzoko haur edota migratzaiekin hartu emanean antolatuz. Autogestioaren bidez, ezinezkoak eraikitzen ditugu letamanen. Eta erresistentziaz elkar babesten dugu kijeran. Elkarrekin, Kortxarioen Donostian, izan pirata! Gora gaztetxeak! Gora Donostia pirata! Donostiako aste nagusiaren 3. eguna dugu gaurkoa eta ikusten duzue sekulako jendetza bildu da Donostiako kaian, gaurkoan abordaia ospatuko delako. Antolakuntzatik esan digute, arratsaldeko 5:00 1.500 pirata baino gehiagok Kontxako hondartza abordatzeko asmoa dutela. Atea joende, lasterkan abilban. Bene, ikusten duzue, gure atzean parte hartzaile guztiek bigaro behar dituzten puntuak ditugu. Guazen horietan zer egin behar den ezagutzera. Korrikan abil, autobusan atzetik, ez zinezkoa den bertara iristerik. Bueno, kaixo, zuen izena dira? Irati? Alex. Bueno, zuek zarete lehenengo puntua, ez dakit hemen zer egiten den. Hau erregistro puntua. Osa, honea etortzen dira, izenak eman. Bueno, denei apuntatu, eta orduan gero ja pasatzea bigarren puntura. Imaginatzen pultsera hau eskuan jartzen dizuela, ez lehiakide guztiei, hau zertarako da? Jakiteko erregistratua daudela? Bai, ikusteko parte hartuko dutela abordaian gero arratsaldean. Baltsa gaude 210 inguru edo. 210, eta kasualitatez baltsa hoien artean, ez alda Woody Allen etorriko? Ez, eta Ernesto Gasco eta Goya eta... Ikusta izugu abixatuko ditu. Bai, bale, komentatu hemendikan gaudela. Korapillo bat iriaren erdian, gazte elitea detentzionezko bat. Bueno, eta hemen, bigarren puntura iritsi gara, zuen izena dira? Kepa. Eta Maili. Bueno, Kepa eta Maili, hemen zer egiten duzue? Pasatzen dira lehenengo filtro puntutik eta bigarrenera iristean egiten diegu piraten arauen horri konpromesua irakurri eta sinatzen dute bere izen, nan zenbaki eta sinadurarekin. Arauak beteko dituztela ziurtatuz, ezta? Hori da. Bueno, bai. Hori da behintzat sinatzen dutena. Gero jazdago gure esku. Bai. Geroz eta imaginatzen dute, segurtasun gehiago zartzen dela urtetik urtera abordailean, hiltzeak eta horrelakoak ja vigilatzen dituzue, ez? Inorrek sartu ez ditzan. Hori da, bai, azkenean horre registro puntuan ere bai egituten gauzatako bat hori da, begiratu ze material sartzen duten, eta hiltzeak eta bidoia gasolinakin, olioakin horrela ez ditugu pasatzen duten. Egunkarauan edo ditutzaiguna, korapillo bat iriaren erdian, gazte elitea detentzionezkoa, bat-batean iritsi zaigu oka, egunkarauan. Bueno, eta aipatu digute hemen badela gaurkoan tatuatzaile bat, Irati izeneko, ezta? Bai, azkenean, gure azken lana da,
Paseta gero, postu guztiak baltsa identifikatu, partaideak identifikatu, gero guri gero zenbakia jartzea tokatzen zaigu. Esan diguten gauza bakarra, haundia eta leku bisibile batean jartzeko. Ikus dadinez, ze parte hartzaile zenbaki duten beraiek. Bai, bombeiroak eta horrela zerbait gertatu ezkero oso azkar identifikatzeko partaideak eta rekuentoa egin alizateko azkar. Aipatu digute, 1500 parte hartzailetik gora dituzuela gaur, imaginatzen dut eskuan ekatuko zaizuela. Bai, azkenean molegrafoak gaztatu eta gaztatu ari gera. Lorea piratarekin aurkitzen gara, kaixo Lorea, pasaditugu hiruguneak eta ondoren hemen lehiakideek zer aurkitu ez dakete. Hemen egotea poltsak baltzen azpian eta hola jartzeko, eta guztiak ditugu eta saldu gero. Beraz, hemen jendeak etxetatik eruen paleak ekarri ez, eta ondoren hauek azpian jarri ditzazken. Eta gero lotu nola bai, eta hola bintzat flotatuko baltsak. Eta jende asko gero ditu horrelakoak. Bai, jende asko etortzea, eta puztutzen ega eta guztitzen dira berriz, Beraz, jendeak espero du hemen, bez, urtero bezala poltsa hauek salmentan izatea. Zer nolako kalitatezko baltsak ikusten dituzu aurten? Pale asko ikusten ditu eta egur puiska askore bai, baina ez dakit, geho hor montatuko dute hobeto, baina hemen gauza gutxi ikustea. Flotatuko dute, ez dakigu zuzen joango diren edo ez. Ondartza iritsiko jano ez, ez dakigu. Bueno, eta iparraldetik ere etorri zaizkigu pirata batzuk, egunon Xabi? Egunon. Nondik azatozte? Ostibage Sokotik. Garazti ondoko herritxo batetik, ezta? Hori da. Bai, gainera, zertzarete, kuadrillakoak edo kamiseta berdina daukazu denok? Bai, gure kamiseta errepesatzen du denak gira nekazariak, hartzainak gainera, eta urte guziz behin biltzen gira agrian hilea mosteko, eta aurten pentsatu dugu, ere zergatik ez abordaia egin, eta erakutsi hemengo kostaldekoak ere barnek aldean barakigula urean gainean sutik egoiten. Ez zaretela bakarrik mendian ibiltzen zaretenak, ez? Hemen ere abilezia badaukazuela itxason ibiltzeko. Hori egiten dut, gero ikusiko, mentura ez, gero ikusiko, agian bai. Hitz egitea arresa da, gero ikusiko dugu, abertzeko meri. Kontzertuaren ostean, gero arte bai baina, berriz elkartuko gara herriko. Matxin eta Erikekin aurkitu gara, Donostiako aste nagusi piratonetan, garrantzitsuak bilakatu zurete, izan ere Karramarro Uarte izeneko irratsaio bat, ez? Egiten duzu Letaman gaztetxean, konta iguzun, nola sortu zen ideia hori? Bueno, egia zen, laguna aspalditik eta hemen inguruan dago jendeakin baita ere, eta bagenun proiektutxo bat, piratetik kanpo bazala iguali, ingo podcast bat irrati bat guztain zaigu rollo hau. Eta, aste nagusionetan gure oportunidadea ikusi genuen eta aurrea bota genuen, oi? Egunero, eguerdian grabatzen duzue, eta arratsalde parterako egunero irratsaioa YouTubeen dago entzungai, ezta? Bai, hori da, eguerditan juten gara Letamanera, ordu erdi itxo inguruko, prestatkuntza egiten dugu, ordu erdiko irratsaio bat bota, eta gero arratsaldean matxinek montatu egiten du pixka bat, irudia, soinua eta bai, arratsaldeko 6:30 aldera izaten dugu ja, egunero saioa. Eta bertan irratsaio horretan zer aurkitu genezake? Pixka denetarik, zerrak ego, elkarrizketa ditugu, tanto jendiari hemen inguruko movimentuko, baita ere Donostiko musikari desberdinei, konsultori bat dakago, Instagramen dakazu de telefonan ebaldin bazu edo zein duda nerea dago hemen inguruan dabil gainean, nereak zuen dudak argituko ditu, noizian behin etortzen zaigu baita ere udaletxeko teknikari bat, pare gauza esplikatzea, eta baita ere pirata desberdinak ere hartzen ditugu beraien historiatxoa kontatzeko. Gainera, divertigarria da nola bakoitza kofradia ezberdinetako kideak zareten, ez da? Eta zuen artean badago pike sano bat, ez da? Bai, hori da, juntatu gara draganarru batzuk, kubarroiak, eskandalosa, botatzen ditugu ere saltxeoko gauzak beste kofradia ezberdinei, dena piketik egiten dugu, baina oso sano. Oso ondo eramaten gara mundu guztiarekin, eta dena egia esan rollonetik eta jatortasunetik. Aste nagusiarekin, gu hildo horretan mugitzen gara, aste nagusian, baina aste nagusi ofiziala ez, aste nagusi ona. Piratena. Ahí estás. Hori da, beti hor gaudena pixka talde ematen digutena, baina indarrak badazkagu, jarraitzeko. Bai, gure gustatzen zaiguna, esan, eta, berro tengoa nola joan. Ikusiko dugu. Espero ez euri asko ditea, porque hori entzun dut ingo dula, bestela karpa azpian denak goxo gongo gara. Bai, berotuko gara elkar. Bai, maitasuna importantea da gauza betan. Eta
kasu honetan aurkitu duguna nahiko berezia da pirata bizkaitar bat Donostian. Bai, bueno, pirata bizkaitxarra, bai, bueno, holan esaten bazua, bai, esalek, bai. Bueno, hemen, mikrofonoarekin ikusten dugu goizeko ordu hauetan, jende animatzea pixka bat? Bai, hori da, bueno, atzanine, hori, jenki montajetan bitxartin eta bai etorten da ondo, baten batek bizkal irotzi eta betira ondo ez, eurei laguntzi aldanik eta gexen, eta bakotxak alda bena, eta neure kasu, musiki bintxi, bizka berba etxe saltzeat eta bizka bat zirati, bueno, hoxan, nire partek ipilin ekena, así que guztua. Ato txintxo ibile alginen gaur horrela hemen animosa egoteko. Ni bai. Ni bai. Beste batzu ja. Eta lanik egiten duzu gaur gaztean? Ez, Augusto guztik jaitak. Porretan zaude, orduan errez hemen mikrofona aurrean zoia bitutan zaude dizu. Bueno, gozatu, festaz, eta, bueno, jende animatzen duzun. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ainhoa. Bueno, Ibon, ikusten dugu hemen, kaitik berehala, hemen badagoela ez, Donostiako piraten merchandising postua. Bai, merchandising'a eta gainera tabernara joan beharren, honeak gauza batzuk ekarritxugu. Saltzen alda zerbait goizeko ordu hauetan? Hau handikan, guatxo hortan jarri geha, pentsatzen dugu goiztean zehar, zegozen salduko. Horren arte, bi kamiseta bakarrikan. Bueno, ez da gutxi goizeko 10 dira, Gainera esan duzu tabernare baduzuela hemen, izotzak eta guzti, garagardoak eta ura garrantzitsua gaurko egunean, ez da? Gaurko gehien bat ura. Eta garagardo, norbait historikoa, baina, ikurea urarekin nahikoa dakau. Gaur ez dakit ura zerutik ere horiko ez ote zaigun? A ber, barrutik eta kanpotik bustito bane baude primerenko bat. Guretzako igual kalte gehiago behaientzako baino, ez da, lehiakide? Hemen kanpoan gehatze ianak, okerro, barrun daudenak ondo ibiliko. Ikustua, gaina ebilake bere xarma badauka, ez da horrelako, ekintza batean. Inungo zantzai gabe. Gaur da, disfrutatzeko eguna gure lanean, baina, lortzen balin badeo jendia disfrutatzea, oida gure natia. Barrenak enbiltzara begira nor aurkitu dugun DJ Bull, kaixo egunon? Iepe, kaixo. Bueno, zer moduz, atzo txintxo ibiliko zinen ez, gaur ordu hauetan hemen lanean ikusten? Atzo libre, eta gaurre libre hartuta parranda itxeko. Beraz, DJ Bullek ere botatzen ditu bere festak ez lanik egin gabe? Bai, lehen urten hasi nintzen abordaje kontu honekin, da aurten errepikatu dut, eta gorde dut zetxa honetarako. Bestela okupatu izango nintzen. Osea, engantzatu zaitu, bigarren urte baten ere ez, abordaian ateratzeko. Bai, erabat, oso ongi pasaren lehen urtean, eta denei animatzeiet, honea etorri eta gainera, lan egin pixkat, balsa montatu, eta gero disfrutatzea. Eta beste irabateko pirata bat aurkitu dugu, bera Patxi da, eta Diako langilea da, ez da, gaurkoan ere segurtasuna beharrezkoa. Bai, langilea bolondresa. Bolondresa, begira, hori matizona da. Denak era bolondresa. Bai, beraz hemen langilerik ez da. A ber, ni normalean dian lan egiten dut, pero gaur bolondrez bezala nago. Beraz, zuen borondatez tortzarete hemen, segurtasuna gaur garrantzitsua izaten da, ez beharrik ez da izan orain arte, baino, nolako, ez dakit, laguntza eskaini behar duzu hemen izaten duzu urtetik urtera? Normalean gauza txikiak izaten dira, erorketak, padura, pizka garbitu, eta gero zerbait paretean egoten diren gauzen eta ebaki, pero punto batzuek jarri eta ez dira oso zailan izaten. Egia da, urtetik urtera, lehen ere askoze arriskutsuagoa zela abordatzea, hiltze gehiago ikusten zirelako, gaur egun dena nahiko kontrolatu dago. Zer gomendio emango zeniek parte hartzailei diatik? Jarraitzeko antolakuntzak ematen dituen arauak jarraitzeko, eta urtetik urtera segurtasun gehiago izaten da, eta ondo dago. Bueno, Patxi, ea zortea dugun eta lan gutxi egin behar duzuen gaurkoan. Mil esker. Eskerrik asko zuei. Bizitzeko garaia oraina, arnasteko undea iri. Bueno, ez duzue burua asko astindu, 15 minututan eginda. Tita, beraz, lo egiteko denbora gehiago izan duzu gaur. Bai. Inurien atzera pausu txiki zaurera,
bestera. Bueno, eta Inigo eta Aritzekin aurkitu gara, aste nagusian zehar turno asko daude desberdinak, baina agian hau da gogorrenetariko bat, ez? Bueno, hemen egon bargea, printzipioz ordu biak arte, gero ja, laguntzari gogarronin badute edo dugu, bai, hemen gelituko geha gehiotan. Bai, igual ez da ordu askotako turnoa, baina hemen kilo asko hartu behar izan dituzu, Bai, normalean gu laguntzeko gaude, bakoitzak eramaten du bere baltsa, eta gu bakarrik lagundu. Eta zer nolako kalitatezko baltsak ikusi dituzu aurten? Ba, hemen nik guztiak ikusitut, oso txugunak, eta beste bat adibidez koltsoi bat, hola, bi flotadore eta uretara, oseak denetari dago. 11 urte pasa dira, ametxetan. Ikusitu dugu Donostiako kaian baltsa oso landu batzuk, eta agian, hau ez da, lan gehien eman dizuena, zer moduz ondik antzatuzte? Hemendik Donostiarra zerate, zuen baltsa da, literalki, bi flotagailu ez da. Bueno, gehiago, bakoitzak bere auki. Bakoitzak bat, orduan, lan gehiago hartuko duzu ikusten. Bai. Eta dizue lotxarik ematen horrela ateratzea. Bueno, beraz eta jende gehiago egiten du hau agian atzo, ez? Ordu txikiak arte parrandan egon, eta gaur lan gutxiago, ez? Txinora jun eta bi flotagailu ero. Lehen urtean, ingenu landoago eta hola, eta lapurtu ziguten, orduan esan genuen. Aurten... Errebindikatiboz da bete. Exacto. Antigoko piratak. Antigoko piratak zate. Zango gaitu segurazki, estokako zarrena, segurazki, seguru. Baina ilusioa zeu falta. Oso ondo ez da dila esan. Dudan gaude, falka ondila jarri otxibila. Iriz eirute zaik. Gero diator. Ba, ondila jarri. Ondila, ez? Azkar kumuzate, baina. Ba, gudan, rai, tio. Ahí va. Aizue. Bueno, eta lehiakideak ez ezik, hemen harrituta geratu den turista bat, kaixo zer moduz, good. Yeah, it's like so beautiful. Ez du deklaraziorik egin nahi. Ikusi ditugu niro postuak behin pasata begira piratek zer egin behar duten. Hemen goiko aldean edo behian, kaian zuzenean euren baltsa montatu beharra daukate, eta ondoren hor aurkitzen diren, 3-4 buzoei euren baltsa utzi, eta han pilatzen dituzte denak, arratsaldeko 5etan, norbera bere eskuen bitartez igerian ara iritsi dadin, eta ondoren ikusi, Torri, Asier. Hemen kaitik ateratzen direnean, begira zer nolako distantzia egingo duten lehiakideek, Broma dirudi, ni urte askotan atera izan naiz, eta benetan ez da tontakeri bat, Bueno, eta Astigarragako pirata batekin gaude, aizu saioa. Onartuta aldaude gauza prefabrikatuak erabiltzea baltsa egiteko? Bai, momentuz bai. Hiltzeak eta ezin dira biri, baina ja eginda dauden paleak eta bai, momentuz bai. Paleak bai, baina hau esaten, noen? Kriston trampa da hau esaten. Hombre, ja 5 urte ja parte hartzen eta ja... Bai, oida, ja... Honek emango du bintzat segurtasuna, ez da? Bai. Espero deu, bai, eta hau ja pintxatzen bada ja akabo. 5 urteetan ez zeharri hartu duzu parte? Bai, 5-6 urte ja. Eta zenbatetan lortu duzu, kontxa kondartza abordatzea? Guztitan igeri. Baina hori ez da abordatzea, hori da zure bizitza salbatzea. Claro, bai, zera ezinezkoa. Tokatu altzaizu, ni behin esan behar daukat, gurutze gorriko moto baten etorren nintzela. Ez. Ez daizu suertatu horrela. Momentuz ez, nire lagunei bai, baina ez nahi ez. Gehiago eramatu itasunez deutxi herriarezian Inor gehiago eman eutezate Entzun, txakurrak iristeak dira Denok gazteen inguruan etxeriko gara Eutxi gogor, gora Euskal Herriak ketuta Ikusi duzu hause goizak eman duena, giro paregabea Donostiako portuan, orain aize zakarra altxatu da baino aukera izaten duten piratek, kontxako hondartza konkistatzeko. Oraindik falta dira, baltsak, begira, bat baino gehiago hasi da beste aldera joaten aizearen erruz, baina tira gu orain, eguerdia iritsita, bokadillo eder bat jatera goaz Donostiako aldezarera, eta Andrea eta Oianekin uzten zaituztegu, bihar arte! Goizean zauden zalantzak bukatu dira, eguzkia irten da, eta beraz zalantzarik gabe azkenean, bai, egongo da, aurten ere abordaia, esan dako arratsaldeko 4ak pasatxo, eta geroz eta jende gehiago ari dabiltzen dagoeneko hemen portuan. Neskamutiak, bihotz eta buru, abordatzera!
horiek ez gaituzte maite, libre garelako eta errebelde. Hemen gaude, Euskal Paieroak, delako talde batekin. Nun duzue baltza, ikusi duzue nun duzuen baltza dagoeneko, urrun galditzen zaizue? Konua dona. Bai, ikusi dago. Eta ze, gogoz, dagoeneko? Claro, bai, ez. Bai, lana kostatu egu, así que bai. Lan handia, asko kostatako? Bai, batzuei bai, kostatu zaigu, baina bai. Lan ez tezu beraz ondo banatu? Batzuk, beste lan batzuk eki dituzte, bai, kontzertua zituzterako, eta hola, baina, bueno, ez egin beharko. Ikusi dugu, danak izuela, kolore ezberdineko korbata bat? Okurritu zaigu, bakoitzak korbata bat jarri eta jarri dugu. Eta askoko gauza izan. Piratan zapia bai, baina korbatarena... Bai. Pirata eleganteak, oia, pirata eleganteak. Espainia margotuta eta zoazte gainera guzti. Bai. Erkia, mila esker. Bai, mila esker. Bueno, ikusten dugu zuek, denok ropa berdina jantzi eta zoaztela, azaldu pixka zein den zuen jantzi hori edo zergatik jantzi zareten horrela? Piratutuak direlako. Hori da zuen izena? Bai, piratutuak. Eta nondik ideia edo zer? Bagnetik. Jende dexente zarete gainera, guztiok ez duzu erabat bete jantziarena, batzuek kolore ezberdinak ekarri dituzten. Ez, bai, denek ditugu marratunak gainean, eta gero kolore desberdinak. Desberdintasuna eta aniztasuna hainitz respetatzen dugulako, eta baloratzen dugulako, eta defendatzen dugulako. Ederke. Eta bandera bai, ikusiko duzu gure bandera, txularekin ekin adare bai, bandera edegena da, objektiboki, biziki edegena da. Objektiboki, biziki edegena da. Eta beraz, biziki egeski ezagutu gaituzu. Kere ikusiko da, orduan. Kosta zaizu egitea baltza beha? Egia da larun batean eguna pasa dugu, ala ere aintzinatzeko, eta gaur justu bukaera buak eta bukatzeko bakarrik. Eguneko lana orduan, nola joaten den baltza hori? Bai, ez giren itotzen, baina ez iraunen du, Ederki, ondo pasa. Bai, mila esker. Azaldu zeuok nortu zareten, ze gaztetxerat izatuzten? Ni Kijera gaztetxetik nator, eta baita ere, Añorga, Txarreka Antiguo. Eta ni Intxaurronotik Letaman gaztetxea. Hemen bakoitzak bere bandera du, plastikozkoak dira, eta horrek arazotxoren batera ematen du, aizonekin. Beste aldeak gaude gaina. Ondo. Tira, gaztetxeek Donostian duten garrantziaren edo duten paperaren errekonozimentu bat edo da, aurten Matxi Aste Nagusia Piratan gaztetxeak izatea? Bai, egia esan oso eskertuta gaude, ilusio handikin hartu dugu hau, zen, udalak eta askotan ez digute rekonozitzen edo gaztetxetan egiten dugun lan guztia eta ez da ikustarazten askotan herrian, da hor lan pila dago atzian, autofestiloan eta horregatik oso eskertu gaude aurten Matxi izateagatik. Bai, azkenean askotan egin ditugun lanak herriko gazteentzat, udaletxeak inongo momentuan egiten ez dituna, eta beste batzutan lana ikusten ez bada ere, lokal moduan ere funtzionatu dezake, herriko edonor azaltzeko eta bere ekintzak egiteko bertan. Gainera, gaztetxe ez ari garela, aurten bertan, uste dut, ez dakit, Kijera ez, Txantxarrekan izan da, errefuxiatuak eta migranteak eta pasatzen hori ere laguntzen ere jardun duzue? Bai, justo behatzian urtebete egin dugu etorri ziela Afrikarrak eta horreren giniena, justo haintxe urtebete egiten, eta, esan dezakegu gaina, orain agordeiarekin lotuz, bastante lortu degula berei laguntzeta integratzea, zen gaur batzuk ja parte hartzen ari ziren, bere barkoa montatu dute, así que ja Donostiar eta Antigotarrak ditu, berria dazkagu. Ere, Letaman gaztetxean, Ramada Makiraunduen bitartean afaltzen, bertan afaldu dute hori ospatu duten etorkinek eta hori guretzako ere garrantzitsua izan da. Azken batean
jende berriarekin erlazionatzeko eta beraien errealitatea ezagutzeko aukera eskaini duelako. Eta errekonozimentu hori aipatuta, polita izango da, udaletxeak ematen ez duen errekonozimentu hori herri mugimendutik iristea ere. Bai, guk Txupinazoko barrean ere esan genuen, ez? Nolabait, sentitzen dugula Korsarioen Donostiaren aurrean badela Donostia pirata bat, eta Donostia pirata hori gaztetxeak horren parte garala, herri mugimendua ere bai, eta noski Donostiako piratak berak ere bai, ez? Gerela zerbait baten parte. Ederki, mila esker eta zorte hon. Ezberdin sentitu nahi batezu, ezegin txoriak buruan, hankak airean igo nahi batezu. Ikusi nahi batezu, ezberdin sentitu nahi batezu, ezegin txoriak buruan, hankak airean igo nahi batezu, nere gainean. Egun bat ez atera ginen portutik, nasta mila kolore dun bandera jarritazutik. Ematek eta arroke jarraitu arren gertutik, Donostia bordatzen aritu gara ordutik. Izan gaitezen bihurri, izan gaitezen pirata, partxe bat begian jarri zegun sentiari kanta. Bela zabalduta eta auzolan ari tiraka, bihotzean dara magu mundu berri baten mapa. Izan gaitezen pirata. Belak zabaldu ditugu, batu ditugu indarrak lotu. Gure gara eta askalitza gura marrak benak. Zabaldu ditugu, batu ditugu indarrak lotu. Gure gara eta askalitza gura marrak. Batu ditugu indarrak lotu. Mundu berri baten mapa. Mundu berri baten mapa. Zabaldu gaitezen itxaso berrietara, zatoz itxatxi ez da zure bandera mastara. Zatoz txalupa euskaldun parekide honetara, 10 urteren ondoren gero eta gehiago gara. Izan gaitezen bihurri, izan gaitezen pirata, partxe bat begian jarri zegun sentiari kanta. Belak zabalduta eta auzolan ari tiraka, bihotzean dara magu mundu berri baten mapa. Izan gaitezen pirata. Zemoz joan da, Bordaia? Oso nekatuak, baina oso ondo. Ikuste dugu, baltsa lan handiegirik ez dizuela eman iten, edo bestela asko galdu dezue bidean. Kriston lan eukidegu, astenetan. Oso sarrak gara, ja. Trampa pixkat egin dut. Osea, moldatzen erresa, baina funtzionatu dizue, iritsi zazte. Bai. Aitzakatik. Aiza lagunduta, hasieran kostatzen zan, zertetzea handikan aitzak. Jendea pilatzen zan hor eta ezin zan atera handikan, baina gero ja, behin aterata ongi. Lortu dezue orduan. Venga. Eskerrik asko. Zemoz junda bidea. Espero baino errazago, kosta zaizue, edo zer? Ez baino errazago. Bai. Zaigun momentu batzutan, baina bueno, iritsi ga. Ikuste dugu osua iritsi dela behintzat, ez? Bai. Lotatu du. Eske, beste kasu batzuk ikusi ditugu, autozela erdi txikituta. Guri gaurkoan, bastante ondo ateigu. Bai. Zorionak. Mila esker. Belak zabaldu ditugu, batu ditugu indarrak lotu. Arratsaldeon. Ez tegu tutuan bandera ikusi. Begira, hor da. Lortu dugu, begira, itxain. Ez da bandera erresa,
segundo, Lortu dugu, baltsara puztu digute, eta bandera kendu dute, eta bandera uretatik atera dugu, eta berriz eman dugu. Baina, eta baltsa lapurtu baldin badizuete, hau ze baltsa da? Ez, kanporatu dugu azkenean. Eta azkenak egin kaitik ateratu, baina lortu dugu. Izagate, ondo? Bai, kontent. Bueno, hemen gaude DJ Bulekin, orantxe iritsi dira Hondartza da. Iebe, kaixo. Nola joan da bidea? Bueno, nahiko ongi. Bai, segituan Ungara Gabarroi aldea eta Gabarroien bagenekin ja honea enfilatuko bainula. Olatuekin, oso ongi junda. Atera gara, lehenko urten gehiago kostatu ditzaigu. Lehenko urten, ja portutik anateatzeko arazoak izan genitun. Eta urten, lehenengoan, egia esan da, txelatu jode, lagundu igun barku batek, baina oso. Baina hori pastuko dugu, baina alare, eta barkatu gara esatea, baina hain ondo, hain erraz eta daien dena jun baldin bada, azkenak aiatu zazte, nola da hori? Gabarroien disfrutatu deulako, ean deu, lasai, zigarroak erre dute erretzaileak, eta hande bainatu ingea, txirristan, no sege, azkenean bertan gehatu behar demode esente. Nahi bagenun lehenengoak helduko ginean, baina ez da gauza. Gainera ez da kompetizioa, baizik eta ongi pasatzea, eta azkenean momentu hona pasatzea. Ritmo propioan da lasai hor da. Hori da, eharki pasa deu. Zaila gozatzeko. Hori da, eta guain trago batzuk, hain gozatuko dugu. Baina guain lurrean ja, Hori baino lehenago, hori dena eraman berko dezu, Guain desmontatuko dugu, eta balio duna urrengo urteako, eta ez duna balio zakarrara. Earki, mila esker ondo pasea. Bai, eta denok, Amaika Telebista! Bordaia amaitzen ari da dagoeneko, azken baltsak iristen ari dira, azken baltsak arrastaka eramaten ari dira Hondartzan barrena, eta esan dako, hause, gaurkoz Donostiako aste nagusiak eman duena, eta hemen Amaika Telebistan bildu dizueguna, bihar itzuliko gara, gaurko ordu berean, iluntzeko 9:30, biharkoak ematen duena zuei helarazteko.